Gogoratzen aizu dazkeneko egun hitz batzela, zu eta biok hainpozik lagun artean geundela. Oroitzen zaitu tainala eta zoriontsu zinela. Bueno, nire etxeko ohean idatzi nun eta itezait nahiko impresionantea, pues, noa iritsi ganez. Ze da besti bat nik ez nuna sartu nahi diskoan, eta nire aitak obligatu induna. Bai, egila da. Ezkenean lortu genuen sartzea. Bai, eskerrak. Eta bueno, idatzi nun nahiko abesti triste bezala, baina bukatu nunean abestia sentitzen nuntzala gehiago superazio abesti bat bezala. Eta guain ja da jendeak abeste oso pozik bezala, ez? Nik sentsazio dakat. Esperantzari utze zaiozu landatzen hasia, desioa bilakatu ilusio erauntxia. Maitasuna izan daiteke mingots garraza gazia. Inkreiblea iruditzitzean nire abesti bat nire gelan sortu nuna nik gitarra gaizki jota, de repente orkestra bate jotzea ez, olako arregloakin, ni pixkat ametxetan bezala nago. Xapo, amarro bat, dudari gabe konponketari, arregloari. Es muy tierna y a la vez como con mucho contenido y algo importante detrás, pero la adaptación parece como que la orquesta no quiere decir nada, pero creo que le da mucha profundidad a la versión original, que era prácticamente con guitarra, ¿no? Denborarekin bihurtu zara bihotzean orbain, maite zintudan guztiak ez du deus balio orain. Itzulera mestuko dut, jarraituko dut zure zain. Niretzat oso polita, azkenen nik lehenengo diskoa behakin atera nun erdibana, nire bizitzan inoiz ez nun ez sortu ez abestu jende aurrean, eta lehenengo pausoiek eman ditu nire aitakin erdibana, eta abesti hau abestea berriz, konponketa honekin ez zaudela. Jendearen aurrean atera garela elkarrekin, disko horrekin. Baina gu betidanik kantatu izan ditugu kantuak elkarrekin. Orduan guretza da gauza oso naturala elkarrekin kantatzea, ze bizitza guzia daramagu, ez, kantatzen. Eta bestetik nik ere sentitzen dut, niretza da, bizitzak egin dian erregalo bat, ez, opari bat. Oroitzapenek esnatu nautea metxetan nengoela, alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela. Transmisioan zaharrek egin dutena erakutsi behartzaiela gaztei, eta egia da, baina gure generaziokoei eta gu baino zaharragoak direnei ere erakutsi behartzaile zer egiten duten gazteek. Eta hori oso importantea da. Eta hortan nik uste ura bere bideanek egiten dula lan bikaina, ez? Azkenean hori, ez? Balorean jartzen hasi berriek egin dutena, eta parean lehenago ibili garenok eta egin duguna, ez? Azken finean, ez? Hori da, politena eta herri batek herri izango bada behar duena derrigor. Oroitzapenek esnatu nautea metxetan nengoela, alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela. Nik dakat hori ikurdia oainik abestu aurretik, kriston kartelazoa da, obviamente orkestrakin, dena da increíble. Nik uste izango ala izugarria, niretzat behintzat ala izango eta publikoantzat ez dakat dudaik. Orain soilik geratzen zait gutaz idaztea, muxulaztan ta irriak ez da erraza aztea. Gogorra latza eta zaila da joan zarela onartzea. Urrian 25-26an ikusiko gea beken, ni behintzat nire honen ematen saiatuko naiz, etzeate da mutuko. Festa izugarri bat izango da, bihotzen festa, euskararen festa eta musikaren festa.